Hemen gaituzue berriro, aurreko atalean ikusitako ariketa batzuk modu antolatuan erakusteko prest. Ikusi ditugun zentzuetatik entzumena aukeratu dugu, eta entzumena lantzeko ahots taldea prestatzea erabaki dugu. Gure ahotsez, soinu eta hots ezberdinak ekoiztuko ditugu, eta hots horiek elkarren artean loturik poema ezagun bat irakurriko dugu. Poema Jose Anton Artzeren Gure bazterrak izenekoa da. Entzun ezazue lehendabizi poema hori modu arruntean irakurria. Maite ditut, maite, geure bazterrak, lanbroak, ezkutatzen dizkidanean. Zer ezkutatzen duen, ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, ezkutukoa, neure barruan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Olerkia ikasi ondoren irakurtzeko modua landu dugu, eta horretarako idazkera berezia sortu dugu. Ikusitzazue erabili ditugun zeinuetako batzuk eta entzun horien ekoizpena. Ahots bakoitzak bide bat dauka, eta bide hori 3 tonutan banatzen da. Altua, erdikoa eta baxua. Zeinu hau honela irakurriko dugu. Beste hau berriz honela. Gure bazterrak. Eta beste hau modu honetan. Ezkutukoa. Beste hau honela. Horiexek dira erabili ditugun zeinuetako batzuk. Zeinu horiek gure artean, denon artean asmatutakoak dira. Beraz, badakizue, hartu testu bat eta erantzi ahots eta hots ezberdinak ea zer ateratzen zaizuen. Guri ondoren ikusi eta entzungo duzuena atera zaigu. Ea gustatzen zaizuen, aio!